Kaixo, asteko adierazle ekonomikorik adierazgarrienak laburtzeari ekingo diogu. Hauxe da astekonomia. Elektrizitatearen garestitzea da egun hauetako mintzagai nagusia, inolako zalantzarik gabe. Denen ahotan dago. Izan ere, abuztuan Euskadiko kontsumo prezio indizeak azken urteotako igoerarik handiena izan du. 3% baino gehiago igo da. Itxura hobea du Euskal Merkataritzaren azken salmenta balantzeak. Urte arteko balantzak 20% egin du gora, bigarren hiruhilekoan. Eta horrek eragin handia du sektoreen araberako podiumean. Oporrak amaitu ondoren, Euskal aireportuetako bidaiari mugimenduaren balantzea egin behar da. Arlo horretan, agerikoa da superraldia. Ia 1,5 milioi bidaiari izan baita. Dena dela, gure azken abuztu handiko 2019ko abuztuko datuetatik urrun geratu da. Hurrengora arte!